Ez da askotan ikusten Getaiar bat lehen mailan jokatzen, badaude historian zehar, eta historiara pasada Ane Campos ere, eta eskerrik asko herri guztien izenean, eskerrik asko beste behin ere emakumezkoak mundu hori aldatzen, iten eitzazten ahalegin guztiara izan, eskerrik asko. Idatzi duen Getaiko herria, Getaiko afizioa, Getaiko arraun elkartia, oiu gehien egiten duna eta musikeruena izan dala. Biba zuek, zorionak eta ezkerrik asko. Oso zaila aritzen izan duen bizera ja igarren zentraian lehen berro iteratzi urte guen kontxan zartu, igarren atiz kontxan zartu bi urte jarraian, da hori jarrai behar dira, ez? Ezkerra eman bat ipa, eliminatorik egun Amen, musika jotzen ontzian, Fondo, Irati, Gaizka, Aien Zendunak, Etxarik Zerai, eta hori, Aztila dela, Aztik Bolutzen, Zala, Zintia Bartzen Ozen nahi, Gara Gaudia Zantzan, Herri Guztiek ebai, eta bueno, hau posible izaten agutzen nahi da, Hunde Guztiek, Parte Guztiai, Gala Ine bai, eta Herritar Guztiek ez, eta eskerpik, eskerrak ema, amen da, Tarte Bikaino nahi ez, Urtia gora junda, urtia gora taldo jena urka jardutia, eta bueno, uste egin eskatuko ez, gogoa egin abitartian, segire esatela horrela. Haupa eskerarta eta guagetaria.